Mutilek ez duten egarrik egiten. Neskak ez dira zikindu behar. Neskak ezin dute futbolean jolastu. Zer prestatu du amak bazkaltzeko? Nolakoa da aitaren kotxea? Esan aitari paga emateko. Presenta Ballistics, los nuevos vehículos bola que se transforman al chocar. Apunta con el superlanzador o con la supercatapulta para alcanzar el blanco. Usa el cañón colosal y bate a tus adversarios. Son los lanzadores y vehículos de Ballistics. Eta ez du bazkariaren egiten, nada.
Mari, zertan ari zara? Kaixo, Antxon, hemen nago, nire panpinarekin jolasten. Ala, ze ondo, zurekin jolastu dezake? Panpinak neski jolasak dira, eta zu mutila zara. Baina, niri panpinak gustatzen zaizkit, eta gainera etxean pila bat ditut. Baina, nork erosten dizkizuen beste panpina? Ba, nire aitak. Hala, zure aita maritxeka da? Ez, nire aita nire amarekin ezkonduta dago. Orduan, zergatik erosten dizkizu panpinak? Ba, nire gurasoak edozen jostailuarekin jolas dezakedala esaten didate. Jostailu guztiak denentzako direla. Eta ez duela inporta neska edo mutila den. Zuri ez altzaizu baloekin jolastea gustatzen? Ez, hori mutilentzako da, ez? Nik etxean, panpinak, margoak eta jolasteko txeko tresnak baino ez ditut. Eta ez arazpertzen beti jostailu berdinekin jolasteaz? Nahi baduzu, nire baloia ekarriko dut eta elkarrekin jolastuko dugu. Bueno, ados, baina ziur aspergarria dela, Antxon? Ez, ikusiko duzu. Aita, ama, zenbat urtekin ezkonduko naiz, txikia naiz eta ez dakit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aiu, Antxon! Iritsi zara! Guazen pilotarekin jolastera! Pumba, pumba! Gol! Zer divertigarria den! Ikusten duzu? Ez alduzu uste baloiekin jolastea, panpinekin jolastea bezain divertigarria dela? Bai, gurasoei horrelako bat erosteko esango diet. Hemendik aurrera, edozein jostailurekin jolastuko dut. Ze ondo, Maili! Nahi duzunean, nire etxera etorri jolastera. Bai, bihar joango naiz, Antxon. Bale. Agur! Egunon bitxinez. Egunon! Zelan zaudete? Ondo! Bale, gogoratzen duzue pasaden artean ikusi genuen antzerkia? Bai. Antxon eta Mailirena? Bai. Bai, eta zer ikasi zenuten, Nerea? Ba, ni pentsatu du, Maili oso ondo pasatu duela pilotarekin jolastu, eta ni ere igual amatzuri pelota bat erosteko esango diot. Ba, esan erosteko bat. Bai, oso polita da gainera. Aber, itzasko, zer ikasi duzu? Jolastu bat dugula jostailu guztiekin, eta neska jolastagatik pilotarekin ez dira maritxiko. Bale, oso ondo. Ba, nik jarretuko dut nire akzionanekin jolasten. Eta duzu panpinekin jolastuko? Ni nire panpinekin jolastu jarretuko dut baita, Eta zergatik ez pilotarekin, edo asilman? Eta zergatik ez dugu batera jolasten? Ni panpinekin jolastu dezaket, bai, pentsatuko. Aber, nik ez esan bitxik. Nire igual jolasuko nire arrebakin, zutaldeetara. Baina ginen, ez da. Agian, bueno, Probatuko. probatu eta gero esango diguzu, bale? Vale. Would it be fair for all the girls to buy princesses and all the boys to buy superheroes? Well, why? Because the girls want superheroes and the boys want superheroes, and the girls want pink stuff, and the boys don't want pink stuff. Yeah, Boys want both, but why do you think they do that? because the companies who make these try to trick the girls into buying the pink stuff instead of stuff that boys want to buy, right? Right, but you can buy either, right? And boys can buy either. If boys want to buy pink, they can buy pink, right? Yeah, so then why don't all the girls have to buy princesses? Some girls like superheroes, some girls like princesses. Yeah, Some boy likes superheroes, some boy like princesses. absolutely. So Absolutely. then why does all the girls have to buy pink stuff and all the boys have to buy different color stuff? It's a good question, Riley.